Oraintxe bertan Iztuetako depositoan gaude, azken urteetan Donostiako udalak saneamendu sarean inbertsio handiak egin ditu eta horien artean deposito hau dago. Azpimarratu bai saneamendu sareak duen garrantzia eta bereziki deposito honen bitartez lortzen dela urumeara egiten diren bertidoen kontsiderablekin murriztea. Eta azken 4 urteetan Donostiko udalak 9 milioi euro gastatu dituela saneamendu sarea hobetzen. Hau dela eta obra hauek ikusten ez direnez eta duten garrantzia gizarteratzearen garrantzia oharturik, bisitak antolatu ditugu uztailaren 2an eta gonbitea ireki nahi diogu hiritar guztiei tankea hau ezagutzera eta bere funtzionamendu eta garrantziaz ohartzeko oso bisitetan parte hartzera. Bisitak uztailaren 2an izango dira eta inskribitzeko aukera 27 arte egongo da irekia. Inskribitu nahi duenak 010 telefonora deitu edo 943 telefonora deitu dezake eta bisita esan dudan bezala uztailaren 2an izango dira atxaldeko 4etatik aurrera. Ordu erdiko bisitak izango dira, bideo batekin eta azalpen txiki batzuekin tankearen berri eta obraren berri emanez.